Lezoko familia gehienek 85%ek jaso dituzte hondakinak ateratzeko ontzi berriak eta rafiazko poltsak. Gaur lehen aldiz jarri dituzte zintzilikailuan. Lezoko alkateak herritarrak zoriondu ditu egindako aleginagatik. Ohitura aldaketak beti zailak dira hasieran, baina emaitzak azkar ikusiko ditugu. Kaletan ikusi da desobedientzia kasuren bat edo eta okerreko hondakina atera duena zintzilikailura. Hoy desberdina da, este paeta jarzia ja zen ja hoy esen gauzona. Orduan hau obio. Lezoko udalak normaltzat jo ditu astapenean horrelakoak gertatzea. Horiek guztiak zuzentzeko herritarrei informazioarekin lagunduko dietela esan du Ainhoa Zabalok. Kontaktuan jarriko gara eta esplikatuko diogu zer den gaizki egin duena eta laguntza eskainiko diogu. Gipuzkoako ingurumen diputatuak birziklatze tasak handitzea du xede. Bere esanetan herritarren konpromisoa garrantzitsuagoa da helburuak lortzeko bilketa eredua bera baino. O sistema zehatz bakarra ez dagoela, mundu mailan eta Europan ere badaude beste hainbat esperientzi, eta beraz guzti horretan sakondu behar da, baina beti ere kontutan hartuta ardura personalizatuetan oinarritzen dien sistemak diela eraginkorrak ez da.